Azkanen aldarrikatzen dugu, beste eskualde guzti bestela, osasun publiko eta duin bat. Gure hitzarmena bakarrik ez dugu jarri, beti esan dugu arreta duin bat emateko azkenen beste kudeak eta ezberdin bat behar degula, eta uste dugu momentua iritsi dela, eta espero dugu 350 langileen postuak bermatzea. Lehenik eta behin esan, pandemianek argi utzi duela, agerien utzi duela osasun sistemak dituen gabeziak, eta gure eskoldan are gehiago, azken finean hemen arreta hospitalarioa klinika pribatu batek eramaten du, enpresa pribatu batek, eta azkenean enpresa pribatu baten helburua etekin ekonomikoa ateratzea izango. Kasu honetan gainera osasunarekin, eta batez ere klinikako langile lan baldintzak eskartuz eta beraien jarrita murrizketa horiek. Erreak txoriak milioi bat espezie, itxasoa malko utxabilak adaiteke, milaka hizkuntza hiltzea lirateke, nola itzuliko dibertsitate. Guain ikusten dugu, PNV ikusten da, orain momentu honetan esaten ari dela, terreno kontua, aspaldiko kontua entzuten ari gea, ez dakit garaia da hitzak eta mahai gainean jartzea, eta esaten dituzten hitzak behintzat betetzea. Eta ondo iruditzen zaigu, azkenean denon indarra behar dugu. Eta gaur alkatesari aitu diogu osasun sailburuarekin bilduko dela, eta espero dugu gu ere parte hartzea. Eskatzen duguna da, diru publikoa danez, kontrol publiko bat egon dadia ere, eta batez ere langileen lan baldintzetan fokua jarri dezakon. Azkenean bere daude hor pairatzen lan baldintza kaskarrak, badakigu beste eskualdeko ospitalekin alderatuta gutxienez langileen eren bat falta dela, hori betetzea eskatzen dugu, eta atzo Olazpion alkateak esan zuen bezala elkarlana sustitutuko duela osasun sailarekin. Gure eskaria luzatzen dugu beste behin, Tolosako udaletxeko 3 alderdiok berdin eskatzen dugunez, Tolosaldeako osasun ospitale publiko bat, elkarrekin joan gaitezen bide horretan.